Ugaitza Mundarrain naiz, 18 urte dauzket, Hernialdekoa naiz eta kepa izango naiz irabazi artean. Kaixo, ni Angela naiz, 22 urte ditut, Uhartekoa naiz, eta irabazi artean alaitzen papera egingo dut. Kaixo, ni Oian Karaminana naiz, 18 urte ditut, Bilaonatarra eta aurten ere Lukaren papela egingo dut irabazi artean. Kirola egitea. Hobi bat, zinemara joatea. Dantzaz, txikitatik dantza egiten dut eta asko gustatzen zait. Kirol gogokoena, pelotari naiz, eta pelotare gustatzen zait, baina ikustea futbola. Nire kiroli gogokoena esango nuke eskalatzea dela. Nire kirol gogokoena futbola da. Juan Martínez de Irujo eta Paulo Dybala. Eta kirolari gogokoena bat esatagatik Damari Segurrola. Antoine Griezmann. Bat esatekotan, Ken Zazpiko ezer ez da betiko. Abesti bat, esango nuke berak badaki, Olaia Intziarte eta Joferena. Caminando por la vida, Melendina. Pelikula edo saga, Halloween, Michael Myers. Duela gutxi ikusi dagoen film bat, eta asko gomendatzen dudana, da 20.000 especies de abejas. Pelikula bat, Los Tres Mosqueteros. Ez dut asko irakurtzen, baina bat esatekotan heriotza harrigarria. Eta liburu bat, Lo que hablamos del amor, Naia Sillerorena. Txikitan El sueño de Iván irakurri nun eta asko gustatu zaiten liburua da. Así que El sueño de Iván. Bere lanian oso segurua dela, bakizkila gauzak nolain, baina gero neska kontutan da pixkat galduta da bilela. Orduan ni bezalakoa da, bastante. Orduan egia gustatzen zen. Bale, nire pertsonaiari buruz, zaila da galdera hau erantzutea, baina esango nuke asko gustatzen zaidala ez duela lotxarik, bere buruarengan segurtasun pila duela, eta naiz eta ni asko ez identifikatu berarekin, alaitzekin, oso divertigarria da bere papera egitea. Nire pertsonaiari buruz, ametxei beti laguntzeko prest dagoela, oso irekia eta oso empatikoa dela eta gutxien gustatzen daitena da ametxen aita.